Ibarra futbol zelaiaren argazki zaharrak topatzeko irakasleari komentatu genion nola lortu ahal genuen, eta berak papel bat eman zigun non argazkien eskaera bat zegoen udaletxeari, eta papela bete eta udaletxera abiatu ginen. Bertan udaletxean zegoenarekin hitz egin genuen eta argazkiak eman zigun. Geroago, Ibarra futbol zelaiara joan ginen, bertan plano batzuk grabatzeko. Taldearen informazioa Googleetik aurkitu dugu. Erraz izan da adituarekin harremanetan jartzea gure entrenatzailea delako. Bideo guztiak CapCutetik editatu ditugu. Urkul urtegiko planoak lortzeko argazkilari profesional batekin kontaktatu genuen